Berriatuako pilotaleku berrituan gaude, Bizkaiko herriarteko txapelketako finala eskaintzeko asmoz. Kadete mailako neurketa, Markina Semeinek irabazi du Berriatuaren aurka, eta bigarren honetan ere Markinarrak dira favorito, baina hori gero kantxan erakutsi beharko dute. Protagonistak neurketa honetan Iñaki Urriola Beitia, aurrelaria, 72 kilo ditu eta metro eta 13 zentimetro. Eta emezortzian jaioa da, beraz, 16 urte azaroan beteko ditu. Atzelaria 2 urte zaharragoa da, emezortzi aurten beteko ditu, Jon Ibar luzeak, metro eta 88 zentimetroko mutil puska da. Mandiolak atera du eta hasi da beraz, juvenil mailako finala. Aire zarpatu aurrean Mandiolak eta tanto ikutu egin baitu. Aurreneko tantoa Berritxoarrek egin dute. Feliz Espiliak, kaixo arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Markinarrak favorito, baina aukerarik izango dute Berritxoarrek ondo jokatu ezkero. Bai, Jon ondo dabil, da zera unaz, bai, da, bueno, bestiek, bizkate, aurrelari ze batez, bizkate irregularra da. Hona dagoenin, oso ondo jokatzen dau, baina ez da zarri horako partidu gitzen. Baina, bueno, ikusin biharia gorko zelako egune duken. Frontoia ezagutzeak zenbateneko bentajatxo ematen die etxekoei, Berrietxoarrei? Beti ez da. Hau frontoi pizka txikitxoa da eta besti paino eta beste modo batera jokatu bida eta orduan beti aukera pizkat horra zuntun bai. Etxoan zelako rebote botan bai. Hor bentajatxo beti gutxin dago, ezta? Hemen zarri jokatu gozu fronto baten beti koska dana zoitu zuz da beste zena jokatu bidan, ze fronto danak igula izaten baina dana desberdin. Hala ere, berritua dago eta koska gutxi izango ditu orain Berritxuko frontoiak? Ez, baina, bueno, ze modotan jokatzi, ez da? Zu oitzuza iguale fronto handi baten jokatzen, beste modo bat da, iguale atzeko zuru topetan, dominetan, da, baina hemen fronto honetan, domineti ez da, zera, hori da diz, edozein egiten atzeko orma. Orduan, beste aukera batzu topo bizuz, iguale jokatzen asko, velozia dia, ez da? Jugada gitxia botaten, beti atropeieta, ez da? Engainketa botaten jugadak. Ze fontotxi izenena, rematik eta beti bertan otez, urran oten da, eta igauileik pelotari ze. Atzera Berritxuko aurrelariak, eraman nola edoala Iñaki Urriola Beiteak, eskerrak atzelaria zegoen, baina berak ere utxe egin du. Bai. Utz bikoitza. Lehen da bizi Jonek, eta ondoren Unaxek. Ez batak ez besteak ez dute pelota eramaterik izan. Jon atzin ibili izan, urte pilo bat, bueno, gaztia ondio, baina urte batzuk ibili izan atzien, da azkenengo, pare bat urte bete, aurrien dabil jokatzen. Fornitxo, defenditzen da, aurrien defenditzen da. Beste pelota bat aukeratzeko asmoz, atze aldera torri dira Markinarrak. Azken 2 urtetan garaipena beraiek lortu dute Bizkaiko herriartekoan. Aurreko 2 garaipenak Berritxoarrentzat izan ziren. Azken urteetako finalak euren artean jokatu dituzte. Garai batean Gernikarrak eta azaltzen ziren palmaresean, baina aspaldi honetan bi herri hauek erakutsi dute nagusitasuna. Berritxun Markinen eskoli ondo eruten dago eta jente pilu dabil eskolan. Beste herri batzuk hasi dire pelotari segataten da ikusten da nivela mejoretan doela, ezta?
eta ia horta jarraitzen badau Gaztik eta ilusioa pizkat. Orgabiz, gaube federazioen horre proiektu bat aurre atatzen dator urterako pelotarixek profesional mailan da, honek Gaztik inde zozer lortzen daun. Klubeen bitxartez da konsejuaz da horregabiz danok gabiz zozer lortzen. Da, danok eskutik jute harin, hau kirol politxe aurra erute hauen. Horixe esataren indoan, batasuna falta izan dela orain arte, klubak, federazioak, batzarrak, bakoitza bere aldetik joan dela, eta noizbait denak elkar hartuta zerbait lortzuko bada. Ba, horgabiz, lanien gabiz lortzen bau zozer, ezta? Da, nik uste dut edan, okomiaria esku batetik eta ze hau kirol hau mundu guztien ezetu dago, ez da punta modun jaialai bezala, eta nik uste dut Euskaldun kirol batek mundu guztien ezeutzie oso importanti izen dela hau kiroloi, eta hau ezilegela da. Hau aurra erunbida areta obestera. Eta ia gizetan, da zozer lortze hauen, danen laguntasunaz, Eusko Jaurlaritza eta telebistak eta radizuk eta danen eta sponsorrak eta danak. Baina batez be, oin arte, bizkate zau esan duzune bakotxea beran aldetik ibili da eta honen alkartuga eta ia lortze hauen federazioek eta zerak, pelotarixek eta alkarraz eta kluek eta ia zozer lortze hauen. Baina ilusio hondikin gabiz, danok, eta gabiz, atzera eta aurrera, ia zer lortze duen, baina esperantza hondikin gabiz. Honek etorkizune eukidizen Gaztik, eta postasun ez da. Horixe behar dugu. Azken 3 tantoak Arkinarrek egin dituzte, 3 eta 2 aurreratu dira. Iñaki bastartu nahi, Unax. Ez. Iruna. Pentsa, Iñakin ama Filipini da. Bai. Beran naitxe osan jokatzen Filipina zen, zuentu ban, eta gero etorri zine hona. Eta, umetatik, da beste arreba bat dugu eta euskera zeitzen dago, perfecto, bertako bezala. Orain ere badira Euskaldunak, Filipinasen, ez dakit Aitor Totorikarekin aspaldi harremanik badukazun? Ba ez, denpora pilo bat da, zotela ikusi behin, pilo bat. Nik uste dut zait, denpora asko etortzen bada, o bertan gartute bada, baina, bueno. Han Euskaldunak badira, bera daukan pelotari kuadroan. Geixenak, izene geixenak ez haitxuk, bertako Filipinu dira. Euskaldune bada uste batzuk. Bai, 6-8 bai. Bai, holako bat ez da izan bada. Hontxe etorri da berritxuko bat onda bertan jokatzen, da enak izen, hemen etorritxe zauenik eta jaizetako etorri zen. Da, esperantzi ez dugu, momentu esan dugu esperantzi izakura bertara juteko. Ikusiko dagoela. Iruna markagarioa. Suerte darrek, edo batzera ez da ikutute betxu. Iñaki atento onda. Hauxe da, bidan azta, beti atento amisa. Atento. Gehiagi, Arregi, pelota kanpora falta zuzenean, 4. aurdenentzat. Kadete mailako partida Markinak irabazi du. Bizirik iritsi nahi du Berritxu, 3. neurketa eta horretarako puntu hau. Nahi eta nahi ez irabazi beharra daukate, bertakoek, etxekoek. Ia Berritxuk irazten da, horta azkenengo partidun desiduko da, eta totzin irazten badu zerak Markinarra, maitxutea, eta beste, irazten da Berritxu beste modo batera jokatu behingo dago, Hirugarren partidu intensia gehiago hango da, zinek irazten da, Gartxu atzelari gorriak. Bai. Oso ondo, Jon. Eskudu zorain Ibar luzeak. Errebotearen zain gelditu da eta ezin eraman. Gatu inda peluti,
Ni uste dut atzeko orman sos estreño indagoela, ni betzagot egizia urte midagoela. Oskarren tantoa izango da urdinentzat. 5-3. Azken 3 jarraian egin dituzte etxekoek. Jon Mandiola. Jon Ibarluzea. Unas Vidal. Errebotea zaintzera doa. Iñakik ez zu sartzerik izan, utzi egin dio atzelariari. Oso, ondo, Unas. Atzelari indartsuagoa da Ibarluzea, Unas Vidal baino. Asko ikusitzat pare bat finale jokatzen Ibarluzeei da asko gustate, dauke zena eotie kantxan na gero palanka handi bat dauke, kristo bezu dauke eta postura pona dauke eta asko gustate, hau mutioi ja bain edade bat eta pizkat hartzen dagoenean da zera bada etorkizunean, nik uste dugu honek gaztio, mordo bat dagoela hor etorkizunean handi dugula, 4-5. Antoa Gorriek egin duten, zuzen ere Jon Ibarluzeak. Pelotaka da bikaina jodu errebotera. Iaia pasa egin du buruz gain. Jon Mandiola botea egin ondoren. Saiatu da Saskiaren ipurriarekin jotzen, baina ez du eta eramaterik izan. Ondo, Mandiola. Erdire. Oso no, ikutu egin du, Txuri bai, baina epai ez da ikusi betzat. Da balizugu hartzena da. Hala ere kanpora joan da. Bai. 6-4. Bai, ikutu duela. Bai, emate bai. Zer reboti Fede bari bota dau, ja ikutu zalako pestonik. Bost eta 6. Eskalento habilidad. Ez da ere paretik entzea, komen izaten da jokaldi horietan. Enik, ez hartzeko. Berdintzeko aukera du Markinak, gazteen, juvenilen partidan. Unas Vidal. Pelota txarra jarri die. Ibarluzea. Mandiola. Erdira. Iñakik atzera. Ondo. Txokoan utzi eta antxe zegoen. Baina, ies egin dio. Bai. Ipareta botatzeko pelota ona zuen, baina engainatu egin nahi izan du. Bai. Ez que pelota txarra sartu dau, ez da erratza izen Iñaki sartu duen peloti, Normalien hori atzelari izena izan da, baina ez da ipa. Bera pentsa dau sartzi eta sartu indau. Zeina, orain arteko bigarren berdinketa. Vidal. Ibarluzea. Mandiola. Iñakik ezin. Matera joan da. Eta zazpigarrena izan da Herritxoarrentzat. Jon Mandiola. Labur xamarra sakea, baina Ez ondo. ondo pasadu laugarren kuadroko marra. Gora. Ezker hormatik gora bidali du pelota, falta izan da. Gorriek euren pelota eskatu epaileari.
Eta berdinketa desegin nahiko dute. 15. tantoarekin batera. Zazpina. Iñaki Urriola bitiaren sakea. Ibar luzea. Zabaldu egin da pelota. Iñakiren txapa gainekoa. Erraz harrapatu du Mandiolak. Zulara doa. Utzi Iñaki. Ibar luzeari. Aurrean zegoen. Bai. Moztu baban, buru jote ban, Tranquil, onda bera baina. 8 eta 7. Zu beti jokatu alduzu kaskoarekin? Bai. Davida, hori gaitxik asko ipini ban, ze... Horre egon ziren batzuk behizi galduen, beste batzuk hildekupe egon ziren, baina hori da laute pillo bat. Da hori gaitxik asko ipini ben, da asko lagundu dau, pelotazuk mordu hondik zera, eta kaskuk espaliz kasko itxik hildekupe egon ziren. Mexikon, en cambio, inklanek berak kaskoari jogatzen ba. Ni Mexikon txapleketa batzuk jogatzen horitzen nien, berak ezaban horite, nahi itzutzen jogatzi kasko bari eta kasko bari jogatzen inklanek. Puro macho. Samuel Inclán. Euskal Herrian ere ikusi genuen ura, mundial batean. Bai. Finalera iritsi eta gero etzuen jokatzerik izan. Hori da. Artista kantxan eta kantxatik kanpo. Hala? Ez dakit. Hala, esaten dute. Bueno. Artisti bezan, jokatzen lai, miakon, nik gaztetik zutzot, Ameriketan bera jokatzen ban, Daytona jokatzen ban, eta nik West Palm Beachen, Floridan, biziek Floridan da, fonto biziek, baina txapelketa handi baten gu gazti ginen, hogei bat urte, eta zari jokatzen duen kinielak eta karrekin oso artista zen, hogei bat urte ja txapelketa gogorra jokatzen. Eta, dakizun undabilen orain edo... Mexiko azkenengo ni oindala urte batzuk honitzen Acapulcon, eta etorri zan, honitzen berakin. Bera eta beste lau bat, bertan Mexiko bizana, baina ez dakit ze hitzen dauen, ze bizimodu daukan, ez dakit. 9 eta 10 azken tantoa herriatuak egitu eta epaileari saski askatu dio pelota aldatzeko asmoa dutelako. Atera dute beste bat, eta horrekin jokatuko dute hurrengo tantoa. Finala 35 tanto egiten dituenak irabaziko du. Lehendabiziko puntua, kadeten puntua Markina Xeminek lortu du. Gazteen partida, juvenilen partida ikusten ari gara. Markinarrek irabazizkero, erabakita geldituko da. Eta bestela berriz hirugarrenak interes handia izango luke azken emaitzari begira. Ibar luzea. Zer pelota sartuen. Atzeraka zijoala, etzen erreza ez. Atzera eta gero ja galdute, atzi ipineo zestua eta sartu indau. Ibar luzea. Iñaki. Eutsi Unaksek. Urriola beitia. Erori egin zaio goiti bera. Amaika eta 9, hortxe ikusiko duzue. Zeinen azkarre hori zaion. Bai, punta-puntatik sartu du. Atxerrez dira. Bertako markagailuan tanto baten okerra doa dute. Orain txesten dute.
Beheragi bota du bi pareta. Saietzetik, 12 eta 9. Orain arteko alderik handiena, hauxe da Markinarentzat. Jon Mandiola galtzen bada, etxera guetan bronki entzubiko du. Atxitxek esango otagotza bronki, Tomas Goiogonak. Hau, emizen duen, beste emizen duen. Gora bota du, 13 eta 9. Zuten da, gaztekin eguten dana. Ontola, entrenamentua, hau bizu, beste bizu horri bitxena. Atzera eta horrela. Beraz, presio pritxika bat izango du, Mandiolak. Pasa. 13 eta 9. Zuk ere loboak badituzu, Felix, bata Aimar Aldazabal hemen ikusi dugu, bestea Ibon Ameriketan. Zu etzara aita, etzara aitona, baina osaba bai. Eta ez dakit horrelakoetan ze gustatzen zaizun, pakean ustea, konsejuak ematea, lata ematea. Bueno, Ibonekin ez dut, harreman handik eduki hemen gazti junda eta afizio maiatik segide juntzan da. Aimarrekin bai, haitxe bitxina bera nabe, da askotan, gazte-gaztatik elkarraz entrenamentu eta letxe txarrin ipini. Pelota asko galtze da honi betzatzat, horre betza zirik galdu. Beti pelotan egin dela batzuk egiten daue, kualidade batzuk eta zu deguzu, emisuna da zuzan jokatu. Poderra deguzu, dominetezu, da bizkorri tanto amaitza jonbiaren, bizkate aukera ondize ondo dugu zuen horretxe haren bat hau. Ez pelota horren beste galdu. Horta jokatzen dagoenein askotan gogoratu miago. Esan miago zarri zu, gaizu zein bizu. Eta horta jokatzen dagoenein guztu moten dauz, hain kualidade daukez hain honak eta daukez postura batzu hori ikusti gustau itzen da. Baina, azten da bizkata arrebeza, bueno, adios. Nik erne hau txot, beste batzuk ingo nuke, baina etxeko izin da beti geixa, ez da? Zuen izu etxeko beti hobeto etxi, ez da? Beti, mejoretan. Momentuan entzutea behar bada, entzuteak min emango du, baina handik urte batutera konturatu da eskerrak, osabak edo aitak edo aitonak hau esan zidan horri esker hobetu dut. Bai, nik baraki berape, eta beraki berape iertatzaz, ontxebe jarraitza guk partidupe alkarrekin kontra jokatza sarri, Markinan, eta beti nahitxe kontra jokatu, beti botatzen broka mate, zetago galdu zuri peloti, zelan galdu leike. Eta, bueno, zen iniot, bera izeti honena, ez da, etxegu dalako, baina askotan eitzitzu batzuk biereztien ziren. Horrek tantuak asko azkenein partidu baten horrek tantuak hierritzen da. Zuk eitzimuzu bostanto eta regalau 10, asunto txarra. Eta gaurko gazteek ere gauza bere izan egin behar dute, ez etxeko egin bakarrik dakienari kaso egin behar diote. Zerbaitegatik esango diote, Feliz bezala beste urte askotan profesional izan diren pelotariek asko dakite honi buruz, gaztetxoak hasi berriak dira, eta komeni zaie esandakoa entzutea. Bueno, zu esan duzu Aimar da Ibon, baina, Jon Mandiola ni loba da. Bai. Bai. Jonen ama eta nire emaztea arre bat dira. Eta Alex Goitiana bardina, loba da. Pelotari bat gauz. Nik ezin dut, nik irun eska daukat, eta ezin dut, baina, familizian jarraitzen dago ez, Goitiak iru seme daukaz, da iru pelotan itzen du, eta Mandiola bi seme daukaz, da bi pelotan itzen du, así que... Dako horrapena. Etorkizune bada. Eta zure alabari batek, agian, pelotariren bat etxera ere karriko du, noiz bait? Ikusiko dugu? Bueno, hori seguro ez da jakitzen, ez da?
Momentoz, alaba zarra, Ameriketan dago, estudizatzen. Handago, high school urte betako jozan, da... Ez da hori jakitzen, sekulo be. 12 eta 15. Sakea berriatuak, markagailuan aurretik oraingoz. Markina Xemein. Baina, nik entzunean ez da irekizi esango zan, okuzurre, baina nik entzunean Tomasek esate bala, nire alabak sekulo estiz konduko pelotarizik, sekulo estiz konduko eta hiru alabak hiru pelotarizik izkondu ziren, ez zinezu zan holakoik. Asmatu zuen ez. 16 eta 12. Hor da biz, ikusten da gorrixiek da bizela ondo jokatzen, oso serio, batez be atzera dixe, oso ondo da bil jokatzen da. Da Iñaki be ez da horren beste tanto erregaletan, nahetxe aurreko sakin pasa biein, baina ikusten da ondo da biela. Bigarren sakea, Iñigok. Errebote da bidean. Neske pelota gelditu, bien tartean botarazi. Sartu. Mandiola. Jokoan. Ondo iritsi atzelaria. Ibar luzea. Pasa egin du. 17. Front honetan rebotina eka bizkorra bizuz, Piskat dudete mozue pelotia, astize motezte, ja zai egetan. Rebotia hemen asko urteten daute, preparatu emisa. Piskat lento onda horre jon. Estatu Batuak aipatu dituzu, badakitzuan izan berri xamarra zarela eta zure argazki batzuk gainera ikusi ditut. Eta batean Gorostola jaunarekin, Inigo Gorostolarekin ikusi zaitut, arrantzalea zela banekien, puntista izateaz gain, eta ehiztaria ere bai. Bai, beti guztabate, Hane Ameriketan oginen urte pilo baten, jute ginen Bandiola eta beti alkarrekin jokatu endunan, da jute ginen hiru lau pelotari jute ginen eizan, da mordu, hane minkorra, zaten dana, asko otezan, da eixixe saso baten zabaltzen nien temporadia goixetan da zare jute ginen eizan, ezta? Da gustora. Mingorra zer izaten duzu, oliagorra edo istingorra? Istingorra, batzu hemen istingorra, mingorra, da gero ordera bekazina osatzen da. Ez naiz ehiztaria, baina entzuna dauzkatu, horiek guztiak. Eta Gorostola, sukaldari hona dela ere entzun dugu, irratian entzun nuen bere pasarte bat, ez dakit arrain azkar edo harrapatu zuela, eta hori... lehenengo zituten ebana hori arrainoin, berak esplikausten ez oso... Ez tala erretza, harrapeti olako arraine. Baina... arrantzan asko ebitzen da, beraz, jun ninen... Irubileroan honetzen, jebete honetzen oporretan honetzen, alaba bizita eta gero lagun pilo bat daukate han Ameriketan, da gero Gorostola bai, da berakin honinen peskan, da, atrapa bendun arrain batzuk eta gustora, ezta? Eta gero sukaldean prestatzen ere ondo, omendaki? Fenomeno, darin dauna. 15 eta 17, gerturatu egin zaizkie Herritxoarrak, Markina Rei, juvenilen partidan. Mandiola, barrura, tanto. Ondo rebotetan da hon. Eta tanto bakar batera gerturatu dira. Partido politxo gatzen da, Laure ikusten dion ondo zentraltu dauzela eta iruazteko gogu ez, partidu. Ezin orain Mandiolak, 18. Gorri.
Iñaki Urriola buitia. Aurreratik gorriaren sakearen zain. Aurkariak. Ibar luzea. Eskubiz. Jon, beste Jon orain. Santo. Oso ondo, Jon. Beste aukera bat izango dute berdintzeko, baina etena eskatu du. Sakea ateratzea zipoan pelotariak. Jon Mandiolak. Kantxatik kanpo atera dira. Berehala entzuteko asmoz izango dira, baina denek aprobetxatu dute. Atxeden alditxo bat hartzeko. Fernando Lopetegik aukeratutako irudiri politenak ikusten ari gara orain arte. Bizkaiko herriarteko txapelketako finala dugu. Herriatuako Mendibarren duetalekoan jokatzen ari dira. Hiru final dira, lehendabizikoak kadete mailakoa Markinak irabazi du, bigarrena beraiek irabazten baldin badute garaipen orokorra hirugarren aldiz jarraian euren alitzateke, baina ez daude berritxorrak horretarako prest, tanto bakar batera baita daude, 17 eta 18. Partido biztan ez da horre alde hondik, lehenengo partidu eta bide arte horre jundi, ez du jundi, eta gero azkenengo tantu horrez egin dabe, baina hemen hor da bizi. Ia, zer gertatzen dara biharren zati zen. Bigarren zati osoa falta da, orain txebaita berdian bibikoteak. Itzuli dira kantxara eta sakea. Jon Mandiolak aterako du. Orain arte 3 berdinketa izan ditugu. Baina geroztik aurretik dabiltza Markinarrak. Jonek zabala mitzina izan du. Iñakik errebotera. Mandiola, Ibar luzea. Gora. Berdinketa, aspaldiko partez. Urdinek peloti biziagoa da bizi, da gortziek motel haue. Azkeneko berdinketa zazpinekoa izan da. 18. harrapatu dituzte Berritxoarrek Markinarrak. Mandiolaren txakea. Ibar luzea. Ondo. Epa gaina moztu Iñakik eta tanto. Ondo, Iñakik. Da ize pelota hartza. Ondo, maitxu. Tuxi bida. Beste pelota bat ateratzeko asmoz. Ibar luzea. Aldera etorri da. Lehen aldatu dute Urdinek, orain Gorrien txanda izango da. Zer iruditu zaizu, orain arte materiala pelotaleku honetarako? Ondo, nik uste dut materiala ondo, zilik ekehau. Motelei besta izaten ona, da biziei bez, da nik uste dut danak gustora da bizela jokatzen, ez da? Ez da, estezoik, ez batera, ez bestera. Espetakulo moteko gaina zemat da bizi haue, bueno, larri bez, baina espetakulo moteko beti bizi beste modo batera jokatzen da. Motela beti lentua eta zera, baina bizi beti movimento bizkorra, bizut asko biztosua izaten da ikusteko. Biziak arriskoa izaten du, biziegia izan ezkero ikuskizuna ere zatartu egiten dela, baina neurrian Hoxe kontrola bida. Inoz nahi barik pentsetezu hori eta larre berotzen da, baina hoxe kontrola bida.
Aurreneko sakea luze atera du Iñaki Gurriola Beitiak. Bigarrena. Ibar luzea. Ikutu egin du. Ez? Txuri ez. Txuri ez. 28. Bestela ere tantoa Gorrien alde erori da. Hortxe ikusiko dugu. Ja. Burua batera eta bestera mugitzen du Felix Espillak. Zalantzak ditu berak ere. Ez du ezer aldatu. Horrek hau epai hona eta are jaingo. Gonzalo Bidanko jauna. Aukera Mandiolak tantoa bukatzeko. Jokoan egin du 19. Zabaldu egin da Iñaki, ipar eta botatzezakelakoan, baina biak ezin zaindu. Kanpo aldea eta barru aldea. Ez petza hain ondo bota honik, erdi aldea urtotza. Ezaten dala da Iñaki hain zigur puntan zabala, petzetan ara botako dagoela, baina erdire urtotza. Herriz ere berdintzeko asmoz Mandiolaren sakea Ibar luzea. Atera egin zaio saskitik. Unasi. 21 eta 19. Ibar luzea belozia imotza, pelotie, da horre atzeko gormean urran bazaz, beti pizka bihurtan sartzeza, eta nahizi erratza izen kantxa erdizen, beti bihurtan sartu eran, eskotan utza itzizu. Pelotarekin badute gorabeheraren bat. Galdetzen da taini da, ia ze pelotakin jokatut, nik uste dut aurrako peloti jokatzen ondain eta daula. Pelota berria atera dute Arestian, baina lehen gora itzultzeko asmoa erakutsi dute berriro. Markinarrek orain saskitik pelota Mandiolari atera zaio. Irutantuko bentaji hartzen da, zko Alderik handiena, 5 tantokoa izan da. 14 eta 9, 15 eta 10, 17 eta 12, baina gero erdindu egin dute 18. Orain berriro aurretik dira gorriak, markinarrak. Iñaki Urriola Beitia. Mandiola. Ibar luzea, zabalera. Nash. Eko egin du. Ibar luzea oso ondo, Mandiolaren ipareta. Atera egin zaio hori ere saskitik. Iñaki du. Ibar luzea oso ondo, oso seguro. Peloti atzera botatzen. Txorrada barik. Oso ondo guzti ondo Ibar luzea. Baduke horrekuti horrepe etorkizune. Badu gaztik, ondo jokatzen dagoenak. Ilusioz da bizenak eta ia. Mandiolaren sakea. Ibar luzea. Mandiolak eskatu. Anto izango da. Hortxe pelota bizia zer rebotin mina hundiz itzina bile jo Mandiola. Bat eta 22. Berriro harrapatzeko aukera izango dute. Erritxuarrek. Arkinako bikotea. Gente txutorri da, Bai. Sakez egindakoa Mandiolak, 22. Nik ezaut. Ondo da biela eta lehen lengu ya. Errebotea hemen ere gertu zeukan. Eta behar bada kezka horrekin. Hogeita bina aurretik jartzeko aukera aspaldiko partez Berritxoarrentzat. Mandiola. Barrido. Atzitxe esango za, hankak inkontu ikusu zela lurra.
Pizka movidu. Ondo kalkulatu. Buixe pasatzen da, hemen atento, hemen roboti asko urtetzen daute oso azkarra bilu biza. Alta, izango da hori? Ez, uste. Ez, ona. Behien jodau, baina pelotik frontizen jodau nien roboti darra, Mandiola. Ibar luzea. Unax. Benda bizikoan ez, ikutu egin du gainera, 23. Justo erdi remontado. Dudu, bindau, aurrera jun, atzera jun, azkenean ez batera ez bestera. Jon Mandiola. Sakea ateratzera doa. Ibar luzea. Ondo atera zaio. Dipareta, kanpora ez? Bai. Marraren gainean uste dut. Oin be pasabako bardine. Zain onda, zain barik egon bidaia hainka movimentu onda. Zain onda, pentsetan ekitzia urtengo dagoela, eta azkenine goi-goixen hartu da pelotia. Hogeita laugarrena gorriek. Mandiola. Gogor faltakoa. Eraman Iñakik aurreratzeko esan dio. Mandiola Unaxi baina puntarekin ikutu eta pasatzen ikusi du pilota. Arremo, iako, ezker urma. Korrik atorri denan, eskaten kontrola galdu da berape. Iñaki Urriola Beitiaren sakea. Mandiola. Dipareta. Arrapatu Iñakik. Eta tanto. Sí, jodo. Iñaki ondo, txorradak itxi dabil, itxen da zer itxo jogatzen dabil. Da hoxe mida, amen, partidu hastea. Eta hor zabaletik beti moztu mida peloti aurreko orman. Horre batzuk azten die orma bikuk eta horre Horre moztu izkio eta esker orma jote madau, berak hartzen da pelotian velozidadie, ganetik pasten dago. Orain ere gainetik pasadu. Mandiolaren reboteak Iñaki Urriola Beitia. Eman egin dio, indartsu errebotera eta ez du astirik izan. Pauso batzuk gehiago atzerak egiteko. Arantxatik kanpora etorri da Jon Mandiola. Lehenko partidu ikusi, da hone ikusi, horre urte minaldi zerako aldaketa kontan, Ja, peloti bizkorra, urrepe intergeixa, eta iarri zen, urtetik urta zelan puten di mejoretan, ja inderra tartzen. Amasei urte, 17koak dira ikusten ari garen hauek. Kadete mailakoetan 15koak, 13ko gaztetxo bat ere ikusi dugu. Eta jakina urtez urte. Indartzen joaten dira mutila hauek, azitzen. Eta horrek eragina dauka euren jokoan. Herriatuako Mendibarren pilotalekuan gaude. Bizkaiko herriarteko txapelketako finala jokatzen ari dira. Argina Semei eta Berriatua. Bat eta huts, orain gol aurretik Argina. Bi garaipen behar dira. Eta bigarrena bideratu dute, baina alde txikia daukate markagailuan 26 eta 24. Mandiolaren txakea. Hau bai, laburra. Bai. Garaitxarrean izaten dira sakez egindako falta guztiak, baina hau areta txarragoa dela esango nuke.
Balio handia izango baitu hemendik aurrera tanto bakoitzak. Iñakiren sakea, luzegia. Gutu egin du Mandiolak. Saskiaren puntarekin. 28 eta 24. Bi huts. Errantzi hundiko bi huts egin ditu. Azken bi tantoetan aurrelari urdinak. Estopetztan lehenengun estopetzau sartzi eta azkenengo momentun pentsau sartu miot eta utz. Horre eskotan jumbizu ja desidute sartzan oide. O lagata. Petzetan azte maza gauza bat eta beste bat etxean, no, beti arrebe zutatzen da. Unai Vidal. Hori ez du Saskian sartu Iñakik, 25. etxekoentzat. Aurkarien pelotarekin jokatzeko asmoa du Mandiolak. Ondi usta maitxu, Cristian nuke berritxuko iraztema da ba. Decidido izela azkenengo partidun. Ibar luzea. Aretaren kontra, ez du Saskian sartzerik izan Jon Mandiolak. 29 eta 25. Asko aldatu beharko du neurketa bukaera honek. Berriatuak. Berdinketa lor dezan. Horra, eta bidezko norma. Hori izaten da, hori iztala esku ipitxeko, apoietako. Horra, peloti bota bidala. Hori pitzen da hona beti dificultade bat ikutzen da peloti sartzeko. Eskero norma ikutu eskero, gehitxui urtengo da, arrima ingo da, beti dudi normala ikutzen dau. Duda hori, azketan, ez duzu sartze peloti. Iñakiren bigarren sakea. Mandiolak, Unasi. Ibar luzea. Eta 6. aurdinentzat. Ja, jugadi botata junda. Peloti sartu orduko. Askotan hori pasatzen da. Lehenengo sartu emi da. Ja, sestu altzata junda ja, botata jugadi. Askotan zaten, lehenengo sartu. Gero bota. Inozen norberi pasabako, hain erratzi ikustuzu botata junde, utz. Luzea. Mandiolaren sakea. Tanto ez dira gutxi, baina gehiegile ez. Hori ere bai. Momento txarri, lehen falta, ondo bole pasa. 30 eta 26. Oso jarraien egin ditu bi huts. Sakez. Aurrelari urdinak. Azken txampan sartuta dalde. Arpinerrek 5 tanto behar dituzte. Lorka Urkidik eskatutako etena izan da. Iñaki Urriola Beitiari zerbait esaten ari zaio. Duela 2 urte etorri zen Urkidi jauna estatu batuetatik. Antxero lanak egiten ditu Markineko pilotarekoan. Antzunatzaile ere bera da. Gero parte monitorez da gazti erakusten. Antxero eta parte erakusten omen da gazti. Etxean ere badauzka bi gazte. Bai, eta ikusi bidearek ez zelan, zesta zeitzen dagoen, berezku, zerak gorka berape gazte-gaztetatik jokatze ban, enusi baten beste, horrek ama guzturta jokatze ban, 5 urteko pelotari, 8 bat urteko pelotari
Beraz zenbipe jogatzen dago, asko ikusi bian guarei hain txigisek eta hain, ezke sinistu bezilik egin. Hemen dira gaur ere, Gorkaren bi seme txiki horiek eta ikusgarri jokatzen dute bai. Ibar luzea. Ez, oito sarera bidali du. Bostanto asko dira garai honetan. Felixe berdinketan nahi zuen, hirugarren partiduak erabaki dezan, baina oso maldan gora dokate Berritxoarrek. Juvenilen partidu hau, Felix. Bai. Beste tensiño bat oten da, hirugarren partidu, eurep bakotxea eskola, Markineko eskola eta Berritxoko eskola, bat esaten pelotari segi zein bidagoen hau inbizu, beste tensiño bat oten da. Iñakik sartu eta gurutzaten ahalegindu da, Unas. Ibarrutzea. Gora egin du pelota horra. Bai. Aurrako reboti behien jaikirik ez dagoen. Da honek jaiki handu xen dago. Eba askotan hori paesten da. Egira. Inok espero ez zuen gorakada hartu du pelota horrek. Bai. Alderik handiena oraintxe dute Markinarrek, 6 tantokoa. So gertu dute bigarren puntua. Iñakiren sakea. Arroa eta luzea. Pelotak toke darra duke, Inoze hemen jogatu pelotak toke baku, baina honek zaparradi duke bentzet, eta nik usten dut jentibi gustora ikusten dagoela. Hori, nik beti izadot, peloti bizizio motela, baina toki ikusi, zaparradi ikusi dizela. Ze batzuk moten dago goma utze dela, eta... Eparetaz. Biztozia iketzitza. Zaparradi joten dago hori entzunin bida. Bla! Urtelo bizitzen. Bipareta ederra izan da hori. Bai, ondo gota dago. Eskubiztita egindakoa. 27 eta 32. Borrokan segi beharra daukate Berritxoarrek. Ibar luzea. Utzi Iñakik Ibar luzeari. Sale Jon. Tantoa orain Mandiola berak egin du. Uxen bidau. Hori peloti bizea eta hortze rebotinia. Mine bidau. Lau tantora dauzkate Berritxoarrek Markinarrak. Bizkat urratzen dine, nervioso ebitzen dine gortxe. Mandiolaren sakea. Iñaki gerrebotea oso urruti jarri du. Home ganetik. Bai. 33 garrena. Oskarren kuadrotik, errebote luzea izan da. Eta bigarren kuadroan. Eta pasatzen utzi behar izan du Mandiolak aukerarik gabe. Iñakiren sakea. Bi tanto falta zaizkie. Unas Vidal. Iñaki. Zabaldu egin du, ondo, Jon eta jokaldi egin gero. Oso ondo. Ikusi da Jon atzeruz dobiela eta soa bota da. 24 eta 28. Ez da zarri botaten, Argi ikusi du oraingoan, aldeak ematen duen abantalatxoarekin, lasai bota du, gehiegi zehaztu gabe, baina nahikoa zen. Oso urruti baitziren bi aurkariak. Mandiolak orain, erdira pelota moztu. Ibar luzeak amaitu nahi du eta amaitu du.
35. Atzerari gorriak lortu, behar bada Feliz bera izan da laukoteko honena. Bai, ibarkitzea ikusten da bestin aldin oso zer iso, pelota asko sartu, atzera bota, eta ondo. Etorkizune badu Barremundi horrek, hortan jarretzen badu, ze batzuk gero, urte batzuk pasetan dit, ez di mejoretan, da beste batzuk mejoretan dit, baina badu etorkizune hori muti, asko gustate, sarri pare bat final ikusi zioten eta oso zer iso jokatzen da ondo. Markinak irabazi du 2014ko Bizkaiko herriarteko txapelketa, 2 garaipen lortu ditu, 3. seniorrak jokatuko dute, baina garaipen orokorrean ez du eraginik izango.